eta garrantzitsua alor guztietan eta kafegunetan eta harreman pertsonaletako. Eta orain bihurtu dugu baita ere lan hizkuntza. Lehendakari, legebiltzarburua, Araba eta Gasteizko herri arduradunak, gobernukideok, jaun-andreok, eta batez ere gaur bikain ziurtagiria jasoko duzuen enpresa eta erakundeetako ordezkariok, arratsalde on guztioi.
Agirre Lehendakari Center taldean egiten ari diren ikerketek diote azken hamarkada hauetan Euskadien bizi ditugun esperientzia batzuk eraldatzaileak izan direla. Eta ezin direla ulertu esperientzia horiek prozesu horien oinarrian dagoen dimentsio kulturala aintzat hartu gabe. Alegia, gure gizartean izandako aldaketa horietan, uste dute ikertzaileek, euskal gizarteen balio batzuk eta balore batzuk eragin berebizikoa izan dutela. Proiektu berritzaile horien artean aipatzen dituzte kooperatiben fenomenoa, euskal sukaldaritza berria, euskal gizartean kohesioaren alde egon den erabaki eta ekimen kolektiboa, eta aipatzen dute baita ere Guggenheim Museoa eta oro har kulturaren aldeko apustua Euskadi eta gure hiriak aldatzeko. Eta balio zehatz horiek ere identifikatzen dituzte, eta hauek aipatzen dituzte. Alde batetik, burujabetasuna edo autoorganizatzeko gaitasuna. Bestetik, lehiakortasuna, konpromisoa, elkarlana, demokrazia eta erresilientzia. Balio horiek denak gorpuzten dituzue gaur hemen ordezkatuta zaudeten eta enpresa eta erakunde ezberdinen artean hurbildu zareten gizon andreek. Nik esango nuke gainera, baina hori denborak esango du hala den edo ez, euskararen normalizazio prozesua ere berrikuntza eta eraldaketa proiektu horietako bat dela eta horrela aztertuko dela laster batean. Egia da, euskararen normalizazio prozesu honek une eta momentu ezberdinak izan dituela. Ezagutzen dugun hau, seguruna 19. mendearen erdialdean hasi zen. Foruak galdu ondoren, eta arrezkero egia da, gorabehera asko izan dituela, ahulguneak izan dituela, eta indargune edo indar sasoiak ere bai. Eta egia da baita ere, oraindik egiteko asko dagoela, baina horrenbesteko egia da pausu nabarmenak eman ditugula, eta uste dut gaur hemen bildu gaituen bikain aitortzen ekitaldi hau, prozesu horretan emandako aurrera pausu garrantzitsu horietako bat dela. Non dugu muga jarrita momentu honetan? Hiztunen aktibazioan eta hizkuntzaren erabileran. Euskaraldiaren 2. edizioak erakutsi digu adibidez, harigune sortu berrietan euskara modu eta esparru informaletan erabiltzeko, edo lanari lotuteko inguruneetan erabiltzeko aukerak ematen dituela. Erronka itzela da, baina aitortuko dizuet ni baikorra naizela, badakidalako beste kasu batzuetan erakutsi den bezala, herri honetan badagoela indar berezi bat honen moduko proiektuak aurrera ateratzeko. Uste dut gainera, eta gaur lan munduaz eta eremu sozioekonomikoaz ari gara neurri handi batean, uste dut inoizko baldintzarik onenak ditugula euskararen erabilera eta normalizazioa lan munduan sustatzeko. Hezkuntza sistemak eta helduen euskalduntzeak, euskaldun gazte eta langileak ekarri dizkigu. Gizarte osoaren adostasunez, inoizko euskaldun kopururik gehien daukagu. Hizkuntza eskubideen inguruko kontzientziazioa ere gero eta handiagoa da, eta neurria handiagoan aldarrikatzen da hautatzen den hizkuntzan zerbitzua jasotzeko eskubidea. Inkestek diotenez, euskara sustatzeko eta euskara indartzearen aldeko atxikimentua herritarrek ere modu bizian adierazten dute. Eta herri erakundeetan egindako lanak erakusten digu gainera, euskara sustatzeak egingarri diren ekintzak aurre ikusten dituela. Eta euskara, eremu honetan, balio bada. Lan munduak eragin handia du gure denboran, eta eragin aktiboa izan daiteke euskararen ezagutzan eta erabileran. Eta lan munduak eta enpresek ekarpen handia egin dezakete euskararen erabilera eta hiztunen aktibazioa sustatzeko. Horretarako, lan munduko eragileen inplikazioa eta konpromisoa beharrezkoa dugu. Baina enpresa hori, edo entitate horrek, erabaki hori hartzen duenean, jakin behar du,
Eusko Jaurlaritza eta euskal erakundeak bidelagun izango dituela ahalegin horretan. Eta ahalegin horretarako gainera tresna eraginkorrak izango dituela bere esku. Eusko Jaurlaritzak gobernu batzordean, adibidez, euskara eremu sozioekonomikoan sustatzeko plan estrategikoa onartu zuen igaz, 3 urtetarako. Euskara izango duzue, eskura izango duzue, enpresok lanitz programa euskara planak egiteko. Kudeaketa aurreratuan, hizkuntzaren kudeaketa txertatzeko, eta praktika onak ezagutu eta praktikan jartzeko. Eta laster, eta gaur dut lehen aukera hori aurreratzeko, sistema berri bat izango dugu, bikain berri bat izango dugu, lan eremu pribaturako sortua. Gure gizartearen aniztasun soziolinguistikoa kontuan hartuz, euskararen eraberritzean erritmo ezberdinak daude, eta gauzak erritmo ezberdinean egingo ditugu, baina ez gara horregatik geldik egongo. Badakit gaur bikain ziurtagiria jasoko duten enpresek eta entitateek ahalegin handia egin duzuela. Eta azpimarratu nahi dut, joan den urtea izan den bezalakoa izan da, eta 21 ere izaten ari den bezalakoa izan da, doble meritu daukazuela, eta beraz, Jaurlaritzaren partetik, doble esker zuen ahaleginagatik. Zorionak. Herri agintari eta herri ordezkariok, legebiltzarburua, aldun nagusia, batzar nagusitako presidente, alkate, eta zaudeten beste gainerako alkate edo herri agintari ordezkariok, jaun andreok guztiok, arratsaldeon. Euskara gure bizitzaren, bizimoduaren eta egiteko moduen muinean dago. Eta honek izen eta izan bat ematen digu. Euskarari esker bagara munduan. Bagara munduarentzat begiratokia eta euskararen talaiatik munduari begiratzeko modu propio bat dugu. Mundu osoko hainbat kultura eta hizkuntza gutxitu eta hauen biziberritzearentzat eredu izan daitekeena. Euskara biziberritzeko prozesuak 3 indargune sendo izan ditu gurean. Hezkuntza sistema, helduen euskalduntzea eta administrazioaren euskalduntzea. Euskara erdigunean jarri duen gizarte bat gara. Mugimenduan jarri duena eta jarri dena, eta etenik gabeko, esango nuke, etenik gabeko zirkulazioa, mugimendua, zirkulazioa, etenik gabeko zirkulazioa eskatzen duena. Euskaraz ikasteko, lan egiteko, eta bizitzeko ere ezinbesteko baldintza baita eraldatze prozesuan eta prozesuetan aktibo izatea. Gaurko ekitaldi hau honen adibide argia da, bikaina da. Zuen eskutik eta zuekin batera ordezkatzen duzuen erakunde, enpresa edo elkarte bakoitza eskertzeko, aitortzeko eta zoriontzeko eguna da gaurkoa. Eskertzekoa euskararen normalizazioaren mesedetan egiten ari zareten lan bikainagatik. Aitortzekoa, lan honek atzetik duen etengabeko ahalegina eta konpromisoagatik. Zoriontzekoa, ospatzea merezi duen lortutako emaitzarengatik. Aurrera goaz, euskaratik lan munduan ere eraginez. Eraldaketa garai batean gaude bai, eta gizarte honen erronka handienetakoa da euskara jarduera ekonomikoan ere kudeatu eta erabiltzeko bidera eramatea. Lan munduaren talaiatik, talaia aipatu egin dut lehen ere, lan munduaren talaiatik begira euskarak badu zer emana kudeaketa aurreratuan, gizarte erantzunkizunean, hizkuntzen kudeaketan, kalitatean. Zerbitzu hizkuntzaz eta lan hizkuntzaz ari da bikain ebaluazioa. Herritarrei euskara zerbitzua ematea da lehen pausua. Lana euskeraz egitea bigarrena. Eta bigarrenak lehena osatzen eta garatzen du. Zerbitzu hizkuntzaz gain,
lan hizkuntza bihurtu duzue zuen erakunde, enpresa eta elkarteetan euskara. Herritarrei eskaintzen diozuen zerbitzua ere nabarmen hobetuz. Horrelaxe egin dugu baita lehendakaritzan ere, ez? Lankideok, nik uste dut baietz. Horrelaxe egin dugula. Guri ere, zuei bezala, zuek guztioi bezala, sarituak izan zareten edo aitortuak eta eskertuak zareten guztioi bezala, ebaluatu eta aitortu zaigu egindako lana, baita guri ere. Zuenean bezala, gurean ere, bilakaera positiboa izan du euskarak azken urteotan. Guztion partaidetza aktiboa sustatu dugu eta auzolana sustraitu. Honi esker, euskara gure eguneroko jardunaren erdigunean kokatu dugu. Askoren ilusioaren isla da hau. Helburua jakina da, euskara gehiagotan eta gehiagorekin egitea. Hauze bai da, gaurko aitortzak gutako bakoitzaren eska jartzen duen lekukoa. Eredu zarete, askorentzat zuek guztiok. Datozen urteotan erantzunkizunez jokatzea daukigu. Baditugu euskara kudeatzeko tresna eraginkorrak, jakintza ere bai, gure ardatzak mugimenduan jarraitzeko bidea egin dezan. Hori da gure asmoa, xedea, gogoa eta nahia. Euskara jalgi adi plazara, jalgi adi mundura, jalgi adi dantzara, ia duela 5 mende Bernat Etxeparek zioen bezala. Lekukotza hura hartuz eta bideari eutsiz, euskara zuen eguneroko jardun eremura sendotasunez zabaltzeko gai izan zarete. Talaia horretatik begira eta jardunean bikainagoak izango gara. Beraz, gaurkoan zorionak egiten ari zareten lan bikainagatik eta behon daizuela.